Zer moduzko giroa sortu duzu zuen artean ez eta eguraldia lagun ez izan? Bueno, azkeneko urtetan beti egin izan digu eguraldi txarra ikasle egunean bertan, eta neurri baten ohituta gaudela ere esan genezake. Baina pozgarria, goiz-goizetik jendea bera etorri zaigu, topaketetan ere jende asko, herrian ere nabaitzen da ikasle egun bat, edo zeo badagoela herrian behintzat, eta orduan alde horretatik oso pozik, jendea girotuta dago, eta festarako gogoz. Jende pila bildu zarete ez? Gutxi gora bera zenbat? Aurre ikusten dugu, 300 bat pertsona bazkaritan izango garela. Goizetik ikasle topaketetan 150, 160 pertsona batek hartu dute parte, eta bain bazkari herrikoian askoz ere gehiago bintzat. Eta orain bazkaltzen, gerorako ze plan? Gerorako, bazkalosteko ohiko tertulia eta sobremesa hori alaitzeko eskualdeko bertsolaria berak egongo dira, eta gero ja altxatze aldea joko dugu, patxaranga, elektrotxarangarekin berarekin, eguraldia laguntzen digun eta atertzen digun, eta holan poteo aldarrikatzaile eta koloretsua burutuko dugu Bilagunako kaletan zehar, eta aldi berean gaztetxuenentzako porrotx eta irrien lagunakeko kideak egongo dira hemen atzean frontoian bertan. Beraz, adin guztietan ja pentsatu duzu, ez? Bai, azken binean ikasleentzako bereziki egiten den jaialdi baten arren, aldarrikapenerako beta, erabateko egun herritarra bera izatea nahi dugu, eta horretarako herritarren aniztasuna bera kontuan hartu, eta denentzako eskaintza bat luzatu.